Eta orain kameratoiarekin egingo dugu aurrera. Izan ere, asteburu honetan egin dute Euskal Herriko ikus-entzunezkoen rallya Bermeon. Lehen saria Black & Decker taldeak eskuratu du, Nireak dira laburmetraiarekin. Bermeon arroparekin gertatzen den fenomeno bitxi bat azaltzen du bideoak, oraingoan ere umoreari helduta. Bigarren sarian eguko hitzak izeneko lanarentzat izan zen, Nafarro aldetik etorri zen Epaltzaren Alargunak taldearena. Eta hirugarren saria berriz Lelokeri Films taldearen Jose Lontxo lanak eskuratu zuen.